Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Zimentu indartzuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo adiskideak zer moduz, ongi etorriak izan zaitezte bederatzi garren geltokira. Pazientzia apur bat eskatu behar dizuet. Izan ere, Euskal Deklinabidearen zurrunbiliutik atera ezinik ibiliko gara gaur ere. Kapitulu honetan, nongo eta nondik deklinabide kasuak izango ditugu aztergai. Bilak, bai nongo, bai nondik, kasu ez gramatikalak dira. Gogoratu, kasu ez gramatikalak, aditzean inolako eraginik ez duten deklinabide kasuak dira. Az gaitezen bada lanean. Nongo deklinabide kasuak antzaundia dauka noren kasuarekin. Eta norenek bezala, izen lagunak sortzen ditu. Ordenari daukionez, noren kasua bezala ise, lagunaren aurrean jartzen da. Baserriko oiaskoa. Bilboko kaleak. Etxeko zukaldea. Nongo eztoa bakarrik beti deklina daitekeen lagunarekin doa. Baserriko oilaskoaren zaporea. Baserriko oilaskoetan dago gakoa. Baserriko oilaskoarekin edonora joan gaitezke. Baserriko oilaskorik ez dago azokan. Batzuetan ordea, non goren atzean doan hitza ez da oskatzen. Orduan hitz lagunaren kasu markak nongori eransten zaizkio. Ollazkoak denak dira honak, baina baserrikoaren zaporea Ollazko ugari dago. Baserrikorik gutxi ordea. Nongo kasuan, noren kasuan bezala, badira galdetzeko erabi. Nongoa da neska hori? Nongo neska da hori? Nongo kasuak erabilera bidauzka. Lekua zein denbora adirazteko erabiltzen da. Esaterako? Atzoko neska bilbokoa da. Nongo kasua mugagabea bada onela deklinatzen da. Zenbait menditako kobazuloak ikertuko ditugu. Hainbat paperetako oharrek ez dute baliorik. Anitz dendatako jabeak kexatu dira. Gasteizko kaleetan nabil. Mugatu singularra bada onela deklinatzen da. Mendiko airea ezinobea da. Papereko izkiak ezin dira irakurri. Dendako giroa ez da batere ona. Ikus dezagun mugatu plurala nola deklinatzen den. Mendietako elurrak laster urtuko dira. Zure paperetako marrazkiak ez dira egokiak. Herriko dendetako dendariak alaiak dira. Nongo kasuko galdetzaileak hauexek dira. Nongo, zertako, zeinetako, zeintzuetako, zenbatetako. Jarraian, erakusleak nongo kasuan ikusiko ditugu. Honetako, horretako, hartako. Hauetako, horietako, haietako. Eta bukatzeko leku aditzondoak. Hemengo, orko, ango. Naiko aletra ikusi dugu. Ikus ditzagun adibide txiki batzuk. Nongo buztina da hori? Edo, nongoa da buztin hori? Anderren lantegikoa. Ander nire laguna, ontzigilea da. Nongo sagarra da hori, edo nongoa da sagarrori? Nire amonaren baserrikoa. Nire amona, nekazaria da. Nongo berdela da hori, edo nongoa da berdel hori? Bermeokoa. Nire osaba, arrantzalea da. Nongo eta noren kasuak askotan nahaztu egiten dira. Izan ere, ez da batere erraza nongo eta noren noiz erabili behar diren zehaztea. Amarrutxo bat kontatuko dizuet. Esaldiak non galderari erantzuten badio, nongo kasua erabili, bestela noren kasua erabili eta kito. Kontxo, gaur gure parkea milera dago? Gure parkean? Bai, egunkarian jartzen du. Eta zer dela eta bilera bat parkean? Ba, itxura denez, parkea aparkaleku bilakatu nahi dute. Beraz, etorkizuna dago jokoan. Bai, horixe. Gaur, parkeko bileran. Parkearen etorkizuna izango dute mintzagai. Parkeko bilera diogunean, parkean egingo duten bilerari buruzari gara. Parkearen etorkizuna diogunean, parkea pertsona bilakatu eta pertsona horri buruz ari gara.